Kaixo, Donostiako Eraikuntza Institutuko irakasleak gara, eta ondoren marmol imitazioak zelan egin daitezkeen ikusiko dugu. Marmol imitazioak urez egiteko erabiltzen diren tresnen, lanabesen eta materialen artean honoko hauek ditugu. Itxas belakiak, belaki sintetikoak, ohiko ontziak, ondoak margotzeko pintzea, alakadun pintzelak, sainetarako pintzel finak, arrabola, espartzudia, lisa, zinta itxasgarria, lioizko trapoak, guraizeak, agua plasta, ura, erretxina akrilikoa, koloratzaile orokorrak, barniza, aguarrasa, limpina, esmalte satinatua eta segilatzailea. Oinarrizkoa da euskarria ondo prestatzea. Txukun garbitu behar da, eta horrez berdindu akat txikiak eta lisatu. Ondoren, sigilatzeko geruza bat eman eta akaberako beste geruza bat edo bi satinatu sintetikoz edo akrilikoz aukeratu den marmolari dagokion ondoa kontuan hartuta. Glazisa, pintura ondo-ondo urtutako materiala da. Transparentzietarako edo erreseletarako erabiltzen da. Glazisa behar bezala prestatzeko erretxina eta esmalte akrilikoa bota kubetara eta urez nahasiko ditugu. Ondoren, nahi dugunerako kolore egokia emango diogu. Hala, dena berdindu eta aukeratu dugun kolorea lortuko dugu. Oleoz ere egin daiteke glazisa. Horretarako, erretxina akrilikoaren ordez, linazia, olioa eta lehorgarria erabiliko ditugu. Imitatu nahi dugun materialaren edo marmolaren koloreak margotuko ditugu. Horretarako, ondoetarako pintzela erabiliko dugu. Ondoren, simurtutako trapu bat hartu eta arekin argitzeari edo gehiegizko glazisak kentzeari ekingo diogu. Horrela, benetako ondoa prestatuko dugu urrengo aplikaziorako. Urrengo aplikazioa baino lehen, ukitu bat emango diogu ahalik eta ondoen gera dadin ondoa. Alakadun pintzela erabiliko dugu eta kolore egokiko glazisa. Marmolaren zerroak eta zainak marrastu eta margotuko ditugu. Aurrena lehen zorro nagusia eta ondoren marmola osatzen duten alboko zainak. Batzuetan, glazistantez zipristinduko dugu marmola pintzeles edo espartzudiaz. Zainetarako pintzel finarekin margotuko ditugu zain garrantzitsuak. Ondoren, trapua eta belakia pasako ditugu zati batzuetan eta margotutako zatiren bat simurtuko egingo dugu. Aranki, benetako marmolantza emateko. Horrela, ez zaio igerriko imitazioa denik. Imitazioa amaitu baino lehen, beste ukitutxo batzuk, esaterako azkeneko kristal zein zuriak bereziko ditugu, lauso eta guzti, trapu eta pintzel bidez. Barniz egokia emango diogu, bi geruza. Babesona lortuko dugu horrela. Labur bilduz ondorengo pausoak jarraituko ditugu. Presna eta materialen prestaketa. Euskarriaren prestaketa. Kolorearen prestaketa. Marmolesko lehen ondoa eta imitazioko eta urtuketako lehen tekniken aplikatzea. Imitatzeko marmolaren zerroak marrastu. Aukeratutako marmolaren azken zainak eta xehetasunak margotu imitazioaren babesa.